Airu. Hei, kaixo lagunak hemenga de vuelta, norein honetan Minecraftean. Eta, bueno, sorpresa daukat zuentzat, hemen invitadu berezi bat dekot. Zain kaixo? Kaixo, apa denoi, baginatze jakingo zuela nor naizen, ezakinantzako, bueno, aipatx, hori, aipatx. Naiz eta hemen nik beste izen bat ikusi, bera da. Ne agertzen zait beste izen batekin... Bai, atatzen da, bueno, Golgi izenakin, baina bai. Baina bera da. Aipatx naiz, bai. Orduan, Ni naiz. Orduan, hemen gaude, aventurasko mapa honetan, Military Infiltration izinekoa. Orduan, joder, natorreskin batekin, perfecto. Solid Snakeen eskina, perfecto. Bai. Vale. Orduan, erregelak, hemen zer jatzen du. Note, every item in chest are useful, vale. Zera, objektu guztiak erabilgarriak, gutxa barrukoak. Bueno, zen horre egin digun mapa. Vale, ez aldatu, ez difficult, edo zaira, edo peaceful. Vale, zertatu bakara gaudera game mode bi, vale, ez egin dugula objektuak hartu. Vale, adventura zean ez? Bai. Vale. Ikusten ditugu monstuak. Vale, orduan hartuko ditugu hemen gauden gauzak. Vale. A ber, arku bat, espata bat, kesi batzuk, hau, meloia, eta bestea zuretzat. Espantaloia hartu zuk. Hartu ditut jada. Hartu dituzu? Bai, prestatuta dago guztia. Bai, orduan ekipatuko. Orduan, liburuz hau. Profile, izena, ez dakigu. Codename, agente zuego eta malau, speciality infiltration, vale. Infiltrazioa. Dispose of... Vale, botatzea ez bagara agente hori. Eta jarraitza agente hori bagara misioa. Vale, onartzen badugu. Infiltratu eta... paseko gaiztoak hiltzea. SIM, Secret Intelligent, vale. Makina... Vale, makina landuko digo misioan zehar. Vale, jarraitza instrukzio guztiak eta historia. The video will be... Vale, sartuko garen basean, zegoen kontrolatuta gure soldaduen gatik. Eta zeo zer gertatu zen, irudienez, vale, experimento bat txartu joan zen, eta agertu ziren beste dimentsio batetako monstruak basean. Eta behar gaituela guri, anyone finds out that there are other... Vale, eta behar gaituela bilatzeko eta hiltzeko, edo gutxi gora bera. Vale. Vale, beste izakiak beste galaxia batzuetan nahi esan. Vale. Vale, kontuz. Vale, eta topatuko galera, oso indartxoak diren tipoekin. Vale, eta suerte ona. Vale. Espata hori emango dugu bada espada eta listo, hartu dut. Vale, a ver, nelo jartu jarriko hemen eta harko hemen. Prez zaudenean emango dugu botoira. Vale. Bat, bi, epa. Vale. Kaka. Azten gara arazoekin. Ba? Joder. Bai. Ba gaude. Hemen azten gara. Klar, baina hau supusatzen da gau ez egin behar dela mustuak ez erretzeko, baina bueno. Berdin du. Beitu hor dago, mapa, mapa bat da. Basearen mapa bat dukat. Bai. Aha. Liburu bat dakazu, zehatzen. Irakurri. Irakurri zuk, horretzen naiz. Berdin du.
Hemen gaina biok gara importanteak. Ja, pero nire ingelesa oso txarra da, así que... Nire abe ez da batera ona. Zuk irakurri. Ai ama, ez da ria. A ver, Sim, a ver, heldu zara basera, helburuak. Egin behar dugu rapela bera eta, helikopterotik bera. Eta aurkitu behar dugu modua barrura sartzeko. Vale, eski nekin hau helikoptero batzela, vale. Bueno, ni geizte jungo naiz. Vale, eta garruan godenean gehiago kontatuko digula. Vale. Vale, hemen ez dago zer gehiago, ez da. Zer egungo dira egiten bi herritar horiek. Venga, bera noa. Ahal! Ouch! Toma! Shoot the button. Men disparatu, boto jai. Kendu. Ole. Kriston arkeroa naiz. Beste libruzka bat. Vale. Sim, you are doing well. Vale, ondo egiten zaude. Kontuz horrekin urbiltzen ari dela. Baina? Bai. Kontuz... gaizto hostilekin. Hombre. Barkatu, oin izan naiz. Berdu. Hauer. Tarten jarraituko dute... Joder. Vale, you have... Vale, dekogu baimena haiek hiltzeko. Ikusten dugun guztia. Bai. Ez dugu baimenik behar, ikuste. Eta dekotela informazioa, gure soldaduak daudela barruan, prisioan. Daudela... Vale, prisioan. Hiltxan, oa. Egon. Vale, lase. Egon. Au! Igual hobeto usten baitu gor, josuz. Usten baitu gor eta... Janda zai. Ole. Hilin... Batil dut, bai. Bai, ez da, ja jandet. Ez esker lag pixka ekat eta orduan... Baliteke nire konexioa... Barruan sartu eta... amaituko dut irakurtzen. Agur, gure helburua. Ireki... Front door of the... Vale, ireki behar dugu gartzeletako eta kontu satzetik. Hostias, bai. Vale, giltza dela neber bat aurkituko duzu ofizina baten, horko ofizinan. Askatu behar ditugu prisionero guztiak, irekitzen ateak prisio barruan eta joan behar gara bigarren solairuko, galtzeleko bigarren solairura. Vale. Eta emango digula instrukzio gehiago, horregago egiten dugun moment bitartean. Vale, hemen da... Zuk idatu, zera bidea. Hemen dekogu aerodroma esploratu aldugu eta guzti hori, esploratu aldugula eta guzti hori. Vale. Hau da aerodromoa eta... A ver, orduan. Wizerra. Hau da kontrol torrea. Gora egingo dugu edo... Ba, egoazen gora. Edo bera. Bueno, lo que sea. Hori. Diru asko dudala. Eskerrik asko. Zerbait erostean noa honekin. Iren zantateko. A ver, hemen digora. Hemen deko zor kutsatxori zuretzat. Eta hemen deko zu beste mapa nahi baduzu. Mira. Ai, ze ondo. Ai, loretxo bat. Ze polita. A ver, mapa... Vale, hor gaude. Vale. Coño, aeroportu bat da. Claro.
Torre de control a 797. Tiene permiso para deslizar. Permiso. Uy, un helicóptero. Se pena bazooka bat ez. Bai, bazooka bat ez dugulako. Katxiz. Lastima. Utsi errastun pizkat, kainoia egiten dudala. Bueno, ni idea noa. A ver, se va gehiago kitzen dugun. A ver, euria zigo. Main office, hemen. Hostia, kontuz. Jode. Vale, perfecto. A ver, salta con hemen barrua. Vale, a ver, se da honor barruan. Main office. No, espatak. Vale, espatak. Vale, eta hori suposatzen dut giltze esango dela, esaten duen zero. Ui, mierda. Ah, claro, sin dugu hartu eman. Orduan hemen ez da... Epa! Ez dago hemen giltza. Vale. Giltza teorikoki eman bardigu, bestela ezin dugu. Pizkata rara da. Desertu batean euri itaz. Bueno, Minecraft da, ez da ekologika. Bai, egia esan da. Bai, aztu iten zer batzut, kera, hau Minecraft dela. Bitu, si hau abioi bat. Abioi bat da. Joder. Ondo egina. Bai, imaginar da bat zaio, bai. Hau, zer dagoen hemendik? Hemen... Uibo. Yep. Agur. Ai, ez da suicidatu. Ole, ahí va. A ver, zagon hemen... Oibo. Dago... Urrezko lingoa ez dago zerrez. Bueno. Erabili jarria. Espada, bada espada. Bai, espata bai. Venga. Bera. Jajar. Jarri porin. A ver. Ui, beste txar bat. Ai. Prison. Kontuz. Alguitu du gartxela. Nun zaude, hau dizituela. Bai. Hau da kartela. Edo hori jartzen zuen. Ui, kaixo. Kaixo, giltzaleko zu. Ei, kontuz, hortela. Hemen daudela. Lasai, Legolas etorri da salbatzera. Epa. Ya está, me he vuelto loco, venga. Atxetik. Oibo. Vale, venga. Ez da kendo batuko zaren, Hemen agertiz. Hemen goian, no? Rosak dituzu? Bai, duan ondo dago. Ez ditu galdu. Zuk zer? Txiata! Ai. Legolas naiz, haha! Ai, espata portuko zait. Hala, niko ere, hilda. Ba, hemen agertuko zen egitzatzean. Vale, uste dut teorikoki... vale, hemen goia. Vale, claro. Bai, gaude hemen. Uste dut emaz... berriz. Ai, ui ba, bat bota dut hortik. Beste bat fuera. Zela, Vale, guazen bera. Teorikoki betik daude... Teorikoki betik. Bidea. Jump. Hiltzeko, hombre, askatu behar ditugula prisioneroak. Eta prisioneroak hemen behan... Nola irtetzen? Ai! Nola irtetzen? Eskaileretatik. Vale, pentsa. Arkeroaren bila. Haha, hil, hau! Hala, listo. Guztiontara, nondiz?
Bueno, ordan zein bar dugu, noa jun bar dugu, zein bar dugu. Askatu, barruan ba gaude, askatu behar ditugu hemen prisioneroak, hau dira... Vale. Vale. Hemen dagoa operaien burua, jode. Oiba. Thank you, thanks. Go to the second floor. A ver, zer dagoen hemen barruan. Ui. Bai. Eta, bueno, zuk izan zinen erruduna. Hau da, izpilu Zer? magikoa. Bai, hauek, nola ditzen dira, jode. Interrogatoriotako salak eta... A ver, zer daun hemen... Diamantezko botak... Hori ona. Hau da, almeria. Geziak... Kaskoa badaukat. Zer dago? Metalesko espata. Bai. Janari pizka bat, mesedez... Ez dago janaririk ez. Bueno, espatak badituzu beran, eskerrik asko. Hala, kesi bat dekot buruan. Bai, pare bat, dituzu mendik. Bai, euraldi txarra, Euri pizkat. Ba. Ni bizena zen tokian, hau, eguneroko gauza da. A ver, esploratzen, igual eso se zegoen, baina ez dago ezer. Ez. Ez dago ezer. Bueno, bain liberatu ditu, bain bardu. Aurrera, gora, joan esaten zuen azkenengoa, bigarren zora irura. Hemen gora. Vale. Extorsiva. A ver, sí. Bira, bai, hau atera da, hau ez honen leheno. Almacen. Bueno, etxari handiena, zintu bi, itxita dago lehenengo zolaira, baina aurkitu dezakezu bide bat barrura sartzeko, aurkitu duzu uste dut. Bai, hau da ez. Eta bain zen bardu, bueno, hori naiz, vale, guantxena agora. Zua dago. A ver. Bain zen zaituko, hortik xoko bat, trick shot bat egiten algo zerbait. Jump here. Ez, dago, zua dagoela. Eta hor ere. Joño, bene, txinga. A ver... Rus. A ver, guazen gora ba... Ui. Vale. Pixkat fallo izan da. Pixkat fail. Josus. Ui. Bai. Eta hemen aurkitu behar dugu sarrera bat. Sarrera bat. Aurkitu behar dugu? Hemen dugu bat eta hortik dugu da beste bat. Bat, zukorte eta nik hemendik. Agasar tol! Vale, venga. Infiltración! Ba, uitxita. Hostia, ba, bizko hemendik. Aurkitu daude... Hilde. Hemen ez dago zerrez. Bat gutxeago. Norbait tiro kagabil. Aiba. Nork. Ai! For America! Aiba! Norbait tiro kagabil. Ni ez. Ba, nik ez ditut ikusten. Ba, ni bai, ni braien aurkain. Jazta. Jazta, ez dago arkerorik. Hori ez. Vale. Liburu bat akaso hemen. Hau hemen utxiko dut, agortuko dut. Ea ba. Da, nona. Eta bagaude Zorailu sekretuan. Arean. Opa. First, arkitu behar dugu bide bat. Ai, ama, estarria. Sartzeko, bueno, salto egiteko lestint. Izango dut, hombre.
erreserbatuta dagoen, erreserbatuta ez, restringido. Bai, hori da, Bai, area debekatu dekatu da bai. edo, barrura. Bale, esaten du, kolore ezberdinetako hauek, artillak, baliteke laguntzea. Vale. Ai, Orduan, ai. mira, hemen lleva dago. Ah, claro, pero igual horrea gore igo Bale, bago. zintugu igo eskarietatik, ja. Vale. Vale, orduan ikusti izango da gorrietatik Ziuraz. hasi. Mira, Ziurazki. gorria daude. Da salto egin. Osea, Beste izaten atera. dena, nola ditzen da, epa. Ai, katxiz, Hor. bigarrenen jauzi naiz. Hori, parkurra. Parkur pixkatitea. Nik Ni oso txarra naiz lehenengoan parkurretan, jauzi. Oraintxe bertan Oso lehenengoan jauzi txarra. naiz. Hori, eta lajakin, eta nire ordenailu kaskarrekin batera laguntzen ez pasatu duenak, naiz. Party hard. ez Party dakit, igual, hard! Vale, Party mierda. hard! Party hard. Vale, hemendik, Kaka. txurira, vale. Opa! Mierda, Cachis. pasa, joder. Ajá. Venga, ondo. Ondo. Vale. A ver, Hemen vale, hemendik. Hemendik zein bardu guain saltxurira, vale, a ver. Vale, ni hemen nago. Eta ero hemendik nora. a ver. Ikona. Xup. Area restringitua zer fondoan dagona, Ziuz busatzen dut. Busatzet. Vale, a ver. Bai. Ui, restona. Haha. Vale. Bai. Vale, bani horrea barro salto ingoet. Barruan zaude? Vale, Ondo. vale, barruan nago. Bai. Xup. Hala, saia irikiko izateak. Irik aiteke hemen, Ba, atea hemen ja dik barruan ez du nago. salto ingoet. Vale, eta hemen zer. Vale. Hau zer. Txilimen. Lan pressure play badago. Bai, hori ikusi dut, baina hemen... Hop. Eh? Hop. Eske bi pressure play daude. Igual bio jarri Egia barru esateko, batera. ez dut... Bi daude, bai, bestan jarri naiz, baina... Ez, Asmatu behar da daude. kombinaketa. Ez, hori ez da, Vale. hemenetan, Jarri hau horretan. bez? Ez, itxain ni muituko naiz. Jarri gelditu horretan. Arriskoa da, katxiz. Ya, nire probatzen egin ez dure ez arrisko, coño. Ez, Igual gehiago daude hemendik, Zer? Mira. J'adore vivre depuis ce matin.